Bueno, gaur ez dizuet ekarri Zurrilako butakako pelikularik, baizik eta asteburuan badakizue kultura segurua dela. Eta ahalik eta gauza gehien ikusi behar direla antzerkia izan, zinea izan, eta ni egon naiz erlauntza pelikula ikusten. Aitortu behar dut, niri asko kostatzen zaidala lankideak eta lagunak objektiboki epaitzea edo, ez? Baina, bueno, saiatzen naiz. Eta esango nuke oso pelikula gomendagarria dela hainbat arrazoiengatik. Bueno, lehenengo trailera ikusiko dugu. Eta orain marra batzuek gaur, aloloko. Joder! Hor behintzatetzan egin? Beira nork esaten duen, garai batean baiarako sudur txolorik handiena zuena. Zendi naiz, grisekoa! Bueno, neskak, azteko notizi bat eman behar dizuet. Aurdu nao. Ze? Benetan? Gauza bat egingo dugu. Bakoitza kontatu ezala zerbait inoiz kuadrillari esatera ausartu ez dena. Nik badaukat zerbait esateko. Ez zarete horregon lagun moduan. Ez dinatu lertzen dena barrura, eta gero, tomar por culo. Ze esan nahi izan duen? Ez utzipakean, ez joder, ze esan nahi izan duen? Aber, Leire, Juanma puta seme bat duen eta darra jarri izkin bizitza guztian. Nere, bizitza zeunik politena izurratu diazue. Ni no, hemendik hau desbariatzen nahi da. Zeinetok abiltza. Ointxe hartuko dinlo. Porfa, cariño, démoslo, Oroño. Hemen kriston juerga zarra montatzen nahi geixo. Un ambientillo! Leire segon triste, da ez izan lerda. Kendu den gainetik un estronzo di merda. Juan Nazerri horre, y ez hau merezi, potro eta Mikel Bertaler, Tarazi. Tarazi, bale! Gaurkoa ez du normala. Hemen inork ez du ezarrentzun, bale? Lokatu daiteke etxe bat erlauntz batekin barruan. Lasai, ez du narrizkutsua izango, bestela esango zidutenan. Ze polita, be. Bueno, ikusten duzu, trailerrak asko azaltzen du dira. Sei lagun elkartzen dira baten despedidarako etxe batean, eta bertan gertatzen diren gauzak agertzen dira pelikulan, ez? Oso interesgarria da, gero azalduko dizuet, ze bada genero bat, modu batera esateko bada genero bat, leku bat bakar batean gertatzen diren pelikulak, ez? Eta hau pixkat hortan inspiratuta dago, eta badauka thriller puntu hori. Alegia, etxean itxita baldin batzuk eta ezin baduzu atera, beldurra ematen dizu, ezin ateratzeak. Oso ezagun egiten zaigu, Bai, eta etxealderekin ere lotuta badago. Eki egontzan Getari Etxegarai dela pelikulako aktoreetako bat, eta berak egin zion elkarrizketa hau. Lehenengo gauza eta garrantzitsuena umorea dela. Osea, eta beharrezkoa daukagula orain ez, garai hauetan, zinemara jun da barre egin, hori hasteko, baina gero badauka mezu nahiko potente bat, eta hitz egiten da pixka kuadrillaren inguruan, ez? Zer den lagunak eta nola lotzen gaituzten. Naiz eta gero igual bizitza bakoitzari alde batetik eramanez, bakoitzak bere ibilbidea egin, nola modu hola pixka eta abstrakto batean beti gauden lotuta. Eta hauek elkartu egiten dira, eskontzen da hietako bat, eta elkartu egiten dira despedida de soltera bat egiteko, ez? Eta, bueno, de repente, hasten dira mai gainera gauzak botatzen, eta, bai, eta danak, hori, estanda egiten du. Bakoitza badauka bere sekretutxoa, bakoitzak badauka besteari zeo zer leporatzeko, eta ordan pixka liatu egiten da asuntoa. Pixkat mezua da, azkenean, berdin duze gertatzen den lagun honak baldin bagera, aurre. Bueno, bai, sei lagunen artean gertatzen dana eta agertzen dana bastante beldurgarria dela. Humoretsua, bai Getari, baina baita oso beldurgarria, ez? Hasiko da gaina gu ere, egin barko genuke berbada kolpe de movie, eta hemen bizi, elkarren bizi. Bueno, baina gero editatu eta moztu, filtro gutxi dugu. Gordinean eman behar da, gordinean, eta gero ateratzen dana bukatzen dugu, ardo pare bat edaten edo dantzan. Asmoa hori da, dena gordinki ateratzea.
Bueno, kontua da hori esan dizudan bezala, genero bat da, ez? Bere horretan leku bakar batean grabatutako edo errodatutako pelikulak. Hau, berez, antzerki batean oinarritutako pelikula da. Eta pelikula asko antzerkitik datoz, leku bakar batean errodatu, edo alderantziz, gero antzerki bilakatu dira, ez? Perfectos desconocidos, eta delako, edo badaude. Batzuk pelikula eta antzerkia direnak. Ekarrizkizuet bost adibide, bueno, hasteko esan behar dizuet, produkzioak agintzen duela zineman, ez? Zineman, telebistan. Eta orduan, kokapen asko balin badituzu normalean antolatzen dira rodajeak. Garestitu egiten da, baina batez ere antolatzen da kokapenen arabera. Esate baterako pelikula bat Parisen hasten da errodatzen, eta historiaren bukaera ere Parisen gertatzen da, eta bitartean Londresera dijoazte. Nola uste duzu errodatuko dutela, rodatzen dutela da bizi, Pariseko hasiera eta bukaera hori, eta gero erdian, gero joango dira Londresera. Eta aktoriontzat hori oso, gauza ez ona, ze azkenean historia zuk buruan daukazu kronologia bat eta gertakarien ordena logiko bat, ez? Eta orduan produkzioak agintzen badu. Baina kasu honetan agintzen badu lehenengo sexu estena, lehenengo egunean grabatu behar dezula. Bai, bueno, hori balitz dana. Hori ongietorria, miren. Nik behar dut kalentamientu gehiago. Baina, bueno, bai, produkzioak agindu dezake hori noski. Tesa izan pentsatzen, hori aldeuna da, beste guztia da txarra. Bueno, eta ze kronologia, zertzen dio? Hori da, kontua, produkzioaren, eta orduan horrelako genero honetan, normalean, seguro nago ez detitzagin beraiekin, baina erlautza errodatuko zutela jarraian, ez dauka zentzor. Ez bada zerbait aldat, etxea bapatean egiten dela erdian, nolako zerbait, normalean kronologikoki grabatzen da, eta hori oso dago. Ze historiari ematen diozu beste zentzu bat, zure baitan edo, ez? Eta orduan ekarrizkizuet, bost adibide beste pelikula batzuetakoak. Leku bakar batean gertatutako pelikulak dira. Hasiko gara, ez dakit ikusi dezuen The Cube pelikula, kuboa deitzen dena. Bueno, nik ez dut ikusi. Nahiko angustiosoa da. Nahiko angustiosoa da, 5 persona daude ustez sartutako kubo baten eta bertatik atera behar dute. Eta hor bidean ere agertzen dira hainbat zikinkeri. Oso bitxia da, ze pelikula gehienetan, genero honetako, ez dakit genero bada, baina nik genero dituko diot, genero honetako pelikula gehienetan beti da xedea ateratzea, edo atera nahi izatea. Erlauntzan momentu baten ezakit ikusiko duzuen edo ikusi duzuen, baina erlauntzan ere momentu baten atera nahi dute eta ezin dute atera, zerbaitek eragozten dira ateratzea, ez? Eta pelikula gehienetan, horrela ikusi ditudan pelikula gehienetan, ere ateratzea da asmoa, baina zerbaitek eragozten die, eta orduan derrigortuta daude geratzera. Eta hori da The Cube. Bigarrena, 12 Angry Men, esaten badizuet, 12 gizon haserre. Da 1957koa eta epaiketa bateko jurado batek 12 gizonez, formatua. Ebatzi behar dute hori, tipo bat errudunadan edo ez. Henry Fonda, Martin Balsam eta dira aktoreetako batzuk, eta oso ariketa interesgarria da, beraien azalean jarrita pentsatu dezakezu momentu baten lehentasuna hortik ateratzea dela, eta ez moralki pentsatzea beste tipoa erruduna danala, ez? Lehen bailen atera nahi dut, eta orduan berdin zait zintzilikatzen badute ere. Ez? Eta oso interesgarria horregatik, 1957ko pelikula, 12 Angry Men, 12 gizon haserre. 2010koa, Buried, lurperatua, Buried, oso zaila da esatea Buried, ez pentsa. Baitua izan den soldadu bat, baitzen dute, soldadu bat, eta lurperatuta dago hilkutxa batean. Eta bertatik ateratzea du helburu. Pelikula honek ez du kontatzen bakarrik leku baten baizik, eta 2 metro karratuan nola errodatu daiteke pelikula bat, ez? Eta oso bitxia, eta bai, da oso... Onartzen dut pelikula hau hasen itzela ikusten da ez nola amaitu. Oso angustiosoa da. Nik keinurik ere ez. Izugarrizko angustia sortu zian. Oso angustiosoa da, bai. Beste bat, laugarrena, dugu, ez dakit agertzen da. Aingeru... Bai, El Ángel Exterminador. El Ángel Exterminador da Buñuelen pelikula bat, 1962koa,
oso esperimentala da, ez, bere garaian, eta gaur egun ere esperimentala izango litzateke, horrelako zerbait egitea, ez. Aberats talde bat, mansio batera afaltzera gonbidatua da, eta bertan geratzen dira, eta ezin dute atera bertatik. Eta orduan, ikusten da zer gertatzen da, nola degeneratzen duen aberats talde horrek, eta azkenean nola galtzen diren formak erabat, ez. Aleia, Gran Hermano Bip, olako lertokei bat. Gran Hermano itxurakeria, ez? Hasieran dana da elegantzia, dana da forma, eta baino janaria bokatzen denean, beraiek ere forma galtzen dituzte, ez? Osea, burgesia ez dala inburgesa, eta ez dala inelegantea, ez? Eta posea, hori da, posea izan daitekela dana, ez? Eta azkenik, ekarri dizuet Un Dio Salvaje 2011ko Roman Polanskiren pelikula bat, nik neronek antzerkian egin nuena, eta Jasmin Arrezaren testu baten oinarritua dago, hemen bi bikotekide, entzun dezue, bai ezagoz ez, bi bikotekide elkartzen dira, bikotekideetako baten semeak erasutu diolako beste bikotekideko beste seme bati. Eta orduan halako konziliazio akto bat egin nahi dute, eta hasieran dana da, aditasuna dana da, eta hauek ere bokatzen dute. Borondate hona eta gero... Eta bitxikeria da Roman Polanskik, hori irakurri nuen bere momentuan, Roman Polanskik errodatu zuela hau egunero antzerki obra egin araziz aktorei. Hau da, hartu zuen eguneko estena Tomas Berdinak hartu zituen, baina igual hilabete batez egin zuten egunero obra osorik. Oso esperimentala da, Bai, eta oso interesgarria aktorearentzat, ze hor badaukazu garapen, nola iristen zara, aktorean arazoa askotan da, nola iritsi emozionelki, hemendik onera, ez? Eta bide bat dago, eta zentzu bat dauka horrek. Baina horrek esan nahiko luke, azkeneko emanaldia litzakela onena. Personajea garatu egin dezulako. Obraren zehar, esaten dut. Obraren zehar, zu asentzea modu baten, eta nola bukatzen duzu hemen, ez? Eta horrela, Roman Polanski bezala errodatu ezkero, garapen horrek zentzua daukazugan. Bestela, egin behar badezu gaur horrela nago eta bihar nago beste puntan, zailagoa. Roman Polanski, ez da? Bere estiloan. Bere argi ilun guztiekin. Hori da, tesando. Ilun guztiekin. Tesando, maravillosoa. Bai, gustatu zait asko. Erlauntzatik hasi eta zenbat pelikula dauden... Asko gehiago daude, Hori da, asko gehiago. Nire tortzen zaizkit komediak, nire tortzen zaizkit... Bai, milaka, eunka. Gauza bat, proposamen bat, Tesa, urrungo astean ez, gai berdinaz iziteko, baina urrungo hilabetean beste olako pelikula sorta bat ekarriko dugu, genero hau, eta itzengo dugu. Mila esker, Tesando.